Nola sortzen den gure batetegian proiektua. Egunak oso luzeak dira baita gauak ere. Rollitoa nola sortzen duten, gaurkoan seguru nago. Horrela luze izaten dira eta bestela luzeago. Barnetegian ibiltzen gera, gubeti gauta egun trebe, tarroitoak sortu litezke bertso saioetan ere. Hauek binaka ibiltzen dira, eta hori ez da txarra. Oraindik ez dakitelako hauek subjuntibo singularra. Barnetegia da bikote bat, poltsikoratzeko gerla. Nor sinisten dugona euskera ikastera gatozela. Barnetegian lantzen hasita, dena da landu beharra. Bestela ezin den nik ulertu, Xabierrek du irrifarra. Ligatzea da barnetegira, guk ekarri degun plana, ta ikaskideak hotzak badira irakaslearen gana. Bale rollito, bale rollito, jiji jaja eta romak. Baina jakin baino iz euskaldunak ez direla ligoionak.
Uda honetan barnetegira, egin dudanetik txampo. Aurrerantzean ere bizitza ez da berdina izango.